Gaitaskunek aurkeztu dizuen kanpaina hau gaur hasten da eta martxoaren 12 arte gauzatuko da. Kalean ikusi izango dezute, kanpo euskarrietan, komunikabidetan eta sare sozialetan. Horretaz aparte, 8.000 kartel bidali dira, ba, hainbat erakunde, ikastetxe, elkarte, enpresa, kulturetxetara eta barrokoak. Kartelak eta erratietako piezak eta baita oraintxe ikusiko dugun bideo hori, ba, aipatu dugun bezala, gaur otsailaren 26-tik martxoaren 12 arte gauzatuko da. Baina horretaz gainere urtean zehar ba, presentzia izango du irratietan eta sare sozialetan. Beraz, urte osoan zehar nolabait zabalduko dugun mezua izango da hau. Bi traola edo izango ditugu sare sozialetan, gazteleraz jo dezido eta euskaraz nik erabakitzen dut. Eta bueno, ba, hemendikan ere gonbidatzen zaituztegu erabiltzera. Gaur hasiera ematen diogun kanpaina honi, ja webunean daukazute eskuragarri ba, egin ditugun hainbat elementu, bai kartela, zein WhatsAppen bitartez erabiltzeko irudiak, espota eta bar.